Esaten da pertsona bat ongi ezagutzen dela bidaiatzen berarekin. Hori izan daiteke, baina pertsona bat ongi ezagutzeko bere etxera joan behar da, goxo. Horregatik, Amasai aurpegi ezagunekin egin dugu bidai txiki bat, Nafarroan barna. Haien etxera hurbildu gara, haien herrira, egunerokoan murgiltzeko, formaltasunik gabe. Atal bakoitza leiho bat da, hortik pasako gara, noski, eta ikusiko dugu nor dagoen atzean. Ongi etorri Nafaran hitzera. Iepa. Zemuz? Ondo. Ongi? Bai. Gustara? Bai. Hemen iritsi gara zirokira. Bai. Enien nintzen inoiz egon hemen? Zu hemen bizi zara? Bai, ja 3 bat urte. Bai? Hala, bai. Bueno, hasiko gara igual ibiltzen herritik eta bertzen muz. Bazen. Konta idazu, berez zuetzara hemengoa, Ez, lehinstarra naz, atxabaltarra. Bai? Eta nola iritsi ba? Bikotian aitzitza hemengoa zen, da betianik euki dago harremana, eta bueno, lan kontuekatik mobilu berri zen zan hona, eta neu etorri nintzen, animatu nintzen, da hemen gazoin oingoz finkatuta. Gustora? Bai, oso. Beste ritmo batera. Zu txikitan musika nolatan saletasun hori? Gurasuek apuntu ninduten. Beti esten da horrela, gurasoak apuntatu ninduten. Bai. Ez da gitxe, igual esaten dago, banaukela joeria o belarrixa o gure ana, baina, bueno, euren erabakitxe izen zen, apuntu ninduten, itxarra esaten 4 bat urtekin ero, eta gero hori instrumentu elegiru izanien, kasualidez bai, irakaslia ondo jauzi jaten, eta hori elegiru naren txelua, baina, bueno, elegiru izango nauke beste instrumentua, baina, bueno, txelu izen zen, da, horti gota. Konforme honekin? Bai. Kasualidez erabaki nagoen, baina egisa esan, denporiakin ikusi dut aukeratu nagoela elegibleekin instrumentuiko onena espaldin honetaikoa, bai. Eta horretzen zen zuten zenuen, txikitan? Bueno, klasikoak. Hau da? Klasiko eta klasiko? Ez, etxetik entzuna bintzen, amitikoa, Xabier Lete, Benito Lertxundi, tanke hortakoa, gero, bauken bai horre ertzainak eta roi hortakoa, baina gisa esan gero ja nera bezaruan hasi nintzela gehiago, rip, zikatriz, roi hortakoak, eta, bueno, gero gisa hasi zera gurasoape gerturaketan apur bat musika klasiko da eta balan, eta Bach, txeluakin oso lotuta balako, Mozart, Borsak, eta, bueno, sin más. Klasikoak denak, baina klasikoak bakoitza bere zeran. Bai. Pasatzea igual herritik ja Gasteizera, eta hurrengo pasea Bartzelona, hau hiri handia. Zakitzuetzat ere izan zen saltoa inspirazio atletik ere, bai? Akaso? Bai, azkenean horrez beste bizimodua. Egisa, bueno, gu nahiko sektarixoak gitzela, behiltzen gitzen Euskaldunak, lehengoko kurtzuen eukiban oiko areat Euskaldunena bastante handixa, eta gure artien da ibiltzen gitzen, baina, bueno, ibiltzen gitzen hori Kataluniako eskerra independentistako inguru hortan da holan, eta bai ikustozula funtzionetako beste modu bat eta holan, eta gero hirigune handixako hori auki. Eta batez be, Barcelonak, ze ustot, hiri bakotxa badukela bere izeteko modua, idiosinkrasia gurean, eta Barcelona hori Mediterraneoko portua, ez da hiri bat velozia jendo jena, baina aldi beren gauza barrixak aiegetan die, ez da izer, eta zentzu hortan suerte eukiname bai Barcelonan ikastekoa, unibertsitatea pera be baseuken kutsu hori, beste batzuk igual izen lehikinak itxixagoak eta bai zentzu hortan burua zabaltzeko
balixo izen zuzten asko. Eta musikalki justuki, esan entzen nuke denborarekin joan dela aldatzen baita ere zure, ez dakit, gustua edo zuk ze musika egiten zenun bere garaian eta ikusita orain aldiarekin, ea ez dakit joan den aldatzen zure estiloa. Bai, eske orduko garaixen nik ez nauen musikarik itzen. Orduen itzen nagoena esan musika jo. Ah, bueno, ja. Zer interpreta itzen gauen partiturak. Eta interpretatzen duzunean ez duzu egiten? Niretako ez. Ze, karo, interpretazio hori izango da esan bere bai zabala eta zure modura eta zure roiora jota eta karo, oketzu irakasle bat superbisetan eta hor da biena pasetan da bere bai irakasle bako txabator bere bai bere eskolatik. Eixagu gemitzela ikasten interpretazioa irakasle bako txak emuten zu bere interpretetako modua, baina aldi berien ez daukotzu zure interpretazio propio hori gitzeko aukerek. Eta hortaz aparte joten zoze zuria dana ero gutasun baten inako zoze da orokorrien gizon zentro-europearrak 18. mendetik aurrerakoak inako musikia eta orduen egisa teknikoki eta balan espresio aldetik eta oso aberatza dela, baina balixoan ikuste horrei bek bajatuin bijakola eta bestelako gauza batzurien balixoa. Eta ez hasi zinen egiten zure musika? Hori, karreria bukatutakoen, eta 5 urtekin, eta 6 urtekin, ero. Pues, ongi ditzen bali mazaizu, sartuko gara orain herriko txoko batera eta hitz egin dugu zure musika. Bazen. Bai? Bai. Hitz egiteko zure musikari buruz, lehenbizi hitz egin behar dugu zure izen artistikoari buruz. Trigger. Zeba, nondik, nola? Bueno, lehenengoko diskua eta aurretik hasi nintzen kontzertua joten, da hasierako hori bai izan bastante makarria, ez da gitxe, botaka itxeko bierra nauken, eta zetan hori tiro inbizala ez, holan, ero holan ez. Simaz gauza asko apurtu inbizielako. Eta bueno, holan sortu zen, lehenoko diskua bai, Eskubia Marratz. Ze hori, Trigger da azken gatillo bat. Bai. Gatillo bat, ero akzionador, hori, bai. Tortik. Eragiten duen zerbait, ez? Bai. Bueno, txeloa jotzen duzu, esan duzu, ikusten da, dena dela ikusten dena, jantzi duzunean, ze esan barra jarri ez, jantzi duzunean, iritu zait, bitxia, enora iniz ikusi txelo bat horrela, jarrita. Zure estilokoa da? Ez, hori ikusi nintzen, lehenoko aldiz, tipo bat, amerikano bati joten, gitarrako katxarro batekin nintzen apaino bat, eta horrekin hasi nintzen Triggerren holan joten. Eta egisa, zaildu itxajatzula gauzak, igual, honekin hobeto txo, baina bestiakin okertu itxajatzun hola gitarra baten buruen jarte jatzun, ibili zitzen zuzentzen, ez da gizar, baina aldi berien emutetzu mobilitate gehiago eta... Ba, baina mobilitatea bai badago, baina hortik kanpo ere, zakit bat egiten du, nire ematen sensazioa, ez? Esan duzu, Trigger, hola, botatzeko gozak eta... Da modu ere, batxun artean, makarra ere eramateko tresna? Bai, bueno, gero badauz bai, osea... Bai, hau justamente bastante makarra, ez dago besta zuzen. Gero hemen daukotzu akzeso iso bat, hemen jarte dozula atzien, orden mantentzen duzu txelua jarritxa joten egongo bazitzak emoruen, baina zutilik. Eta, karo, hau da pelo. Orduen, apur bat okertu itxejatzu, eta bai, sentsazio hortatik bai dela... Hori. Bai. Bueno, esaten duzu bere,
betere lehenbizikoa igualola, kaotikoa, baina ja, adibidez, bigarrenerako okerez banaiz, zuk zuzendu, baina ja, kantitate handian, zeren bigarrenak ditu 19, hori da, 19 kantu eta baita ere, genero aldetik aniztasuna. Ze txertatzen da elektronika, txertatzen da folk, ez? Sortzen duzu, esan nahi dut. Hori, justo lan horrekin gurenan, hori, izaera poliedriko bat eukitxia eta ertz ezberdinak, perspektiba ezberdinetatik lantzia gauzak, ez? Eta hori bai izen zala, gehi liburua, espliketan, bai musikologikoki eta bai pedagogikoki be, zelan itxezien horre gauzok, orduen, bigarren lan hori izen zen oso mardula. Esan dakoa, kaleratu berri, gaur bertan? Bai, fanzanaztien eukiagoan aurkezpen kontzertua Arrasateko Gaztetxien, eta orduen egunien aiau jatien, eta orduen eukinagoen bertan saltzeko, baina gaur hasinaz ja gentiari mesua bielketan. Bai, salbaiak, zer esan nahi du? Salbaiak da hori, ez, basatiak edo beste modu batera esan da, salbaiak igual, basatiak konotazio bat igual sakarragoa ero, ez? Salbaiak uste gala neutruagoa ero, eta irudikatze ditut sortaldetik sartaldera Euskal Herriko 8 txoko ezberdin, gehixenak naparruen daz. Eta, irudikatzen dituen horre lehenauko gizakixak zelan bizikoete ziren, lotzenagan hasiera baten pertsonaia mitologiko batekin, baina aldiberin usteot pertsonaia mitologiko horreik etzidela izango gizakixak baina. Gaur egun nahi hau jakula jota desitxuratuta, baina izango zela azkenin gizakixak eta ia zelan bizi ziren, ia zelan klase zaukien, eta hori, azorre hau izango zen Arpea, Arrako, Ubantzea, Oinamendi, eta beste kaldien Lokiz, Bardeak, Nardatx, eta gero iztuitzat hor mendertza hemen azpikua zuri izten dugu etorkizun bat irudikatzeko. Eta lan hortarako, zer esanen zenuke, zer estilokoa da? Nik esatu dela post-rocka. Azkenin kutsutelako referentzia moruen, Tundra, Russian Circles eta tankero hortakoa gehixen bat. Gero rock progresibo antzabe baduko igual, Tulen tankeria eta igual gero aukelako ritmo kojuak eta balan. Eta gero momentu kabe baduko metalero riffak. Esan duguna, kaleratu berri, orain justo gaude ekainean, hasiko da kontzertuen garaian, prest, orain promozio egiteko, ibiltzeko herri, jotzeko, berri zortzeko, hortzara igotzeko? Bai, hori, kontzertuekin espero dugu hastia, urruko izen zen, apur bat aurre estreinaldi bat moruen. Eta espero dugu iraietik aurrera, gure asmoa litzake uda azken negu bitxarte hortan zentretia eman aldixak. Eta bai, gu posarren gitzake aliketa gehixen jotiaz Euskal Herrixen barna, azkenin ideiak eta zabaltzeko eta beste plaza batzutara digetako. Bestela askotan, ni pertsonaki Gipuzkoatik etorri txata holan, askotan mugak administratiboak eta die, baina hortaz eta badiez, eta ibilbideen igarri eta asko ez, EAetik urtetia Naparrura oso zaila eta iparraldera areta gehiago, eta gureko gauke ez, azken egizan Naparruen zentretan dela lana gehiago, baina bauko Euskal Herrixakiko loturia bai, eta gureko gauke Euskal Herri guztira zabalketia. Euskal Herri guztia ezagutzeko, igual ere hurbiluko gara baita ere zure txokora orain nahi gozu eta erakutsiko diguzu. Bai, super. Bai.
baina begira ze gustora. A ber, non gaude? Bueno, ziokin dauko solotxo bat, aztegia izeneko terminuen, eta honetorri gare, nengoen dugu amarretako bat, eta... Amarreta edo amabitakoa. Amabitako. Bai, joder, egin dituzu kriston txistorra goxoak. Hori da zure ohiko plana? Bueno, honetorten genien, bai. Lehenengo betik lan apur batin, eta gero, hori, tripie bete. Eta nora, de repente, ez dakite, Aretxabaletako mutikoa, de repente, Lizarraldeko, ez dakite, terreno batean, olibondoz inguratuta txabola batean bukatu. Ba, beste barik, osea, beti guzti izen jate naturia eta holan soluen lan itxeko gogua beti da nik ukiot, baina herrixen eta ez gauken ezer. Eta, bueno, honetorritzen nien bizitzera, suerto jakun lusati bat hartzeko aukeria, eta, bueno, gustora. Gaina hori arazu daue lurra gero eta gutxi lantzen dela, eta beste, eta izan oso gustora. Lehen haue beste pertsona batzukin jako lana jarraitzu eta hemen gabitz. Eta hemen zabiltza eta hemen ere pixkat eraikitzen ze hori guztia eskoekin egin da, ezta? Bai, auzo lanak itxeitzugu, torten die hori etxekuek, lagunek eta bestelako jentia, eta poliki hori dana lehen hau sartutako arbolak eta regeneretan, da behin joe txabolatxo bat lehenengoko aldiz horma zikuan teknikeakin eta behintzete gauzak eta erramintxak eta izteko, eta bai. Itzultzen zara askotan herrira? Bai, boladak egoten die, igual 2-3 hilabetetan oso gutxi fatenaz, da gero barrez segun eta ze kalendeixo dauketen, astero. Eta orain kalendaria, igual estutuko da pixka bat, ez? Bai, baina, justo azken urrengoko 3-4 astietan astero faminaz. Azkenean hanbe, hori, harremanak eta etxeko danak eta handaz, bai, neuriek eta bitxa bikotian ape, eta lagunak eta badauko jentia eta sarri bueltetan gare. Aizu, musikara itzultzeko, gaur egun zeintzuk dire zure ez dakit inspirazio nagusi, zain zuten duzu? Ba, egisa esan, Spotify kendu nagoenetik oso musika gutxi entzuten do. Lehena kaso denpora guztien enbien musiki entzuten eta gaur egun asko ze gutxi entzuto, kotxien be radixua entzuten fatenaz. Bai? Eta ez dakit. Osea, no pasaten behar igual apur bat askatuta gurean ez nagoela gauza gutxik asetzen nabiela eta ez dute gauza hundirik entzuten. Orain esan duzuna iruditzen zait interesgarria, ze ni baiz naiz pertsona bat entzuten duena musika egun osoa, eta esan duzunak baduela pixkat hori hartzuna, ez? Batzutan nekatuta entzuteaz etengabe eta izatea baita ere amaigabeko iturri hori, ez dakit egin duzu nola erdi diagnostiko edo osnarketa, ez dakit musika entzuten pasatetik egun osoa eta orain mugatua da, ez? Osea, geratzen zaizuna da, irratiak agintzen duena edo kotxean dauzkazun CD-ak. Bai, eske bestela, nik uste bai, denpora guztien daukula musikia aldien, ez? Osea, norberak ibiltzen dagoen guzti hori, sukaldatzen zabitzela, txigarrok eta zabitzela, ez dakiz tal, eta gero efatez edozein tabernetara daukutzu bai musikia, ez dakiz eta zela baiz, musikian boteria be, akaso desbirtu hau itxen da, ero lausotu itxen da, ez? Horren besteko presentzia dauken momentu baten, ez dakitxe pasauleke bestelako edozein arte disziplinakin, egoten mazara lehiruten
eukiko gazau aukeria, sukaldantzen zabitzela, zozer lehiruko zauke gainetik. Ez? Bai. O ez da, korreo batzu bialtze zabitzela, ez da zer, imagina kutzula pelikula bat jarritxa, eta gutxi gora bera gagitzen hundi horien, baina eta momentu oro, nik uste horrepe musikiai arte moruen kentzeutzela pixua eta azken ez duzuak kontempletan. Bai, delegatzen diogu, ez? Bigarren planora, orduan ez dugu bere zentzuten musika, baizik eta... Bai, eta izialdi utzerako ero zozer utzun hori beteteko zozer bihurtzen da, eta momentu askotan ondo hauela, baina, karo, hori autu bat itxia kontzienteki hori itxiana, ero beste hauza automatismo moruen hori ibiltzia, eta azkeneko urtietan gauzan hartu etorren inguruen, eta izan gero eta gutxo entzuten. Eta honek eraman zintuen gehiago sortzera, akaso espazio gehiago sortzeko eta gutxiago entzuteko? Bueno, ez dakit, lehen musika eran, goizien jaikitzen itzenetik, gera faten itzen arte hor zauen, eta oin hartzen dute guretenien. Igual txeluakin behi iguala, ez? Lehen ikesten inbiela eta holan ordu mordo bat esken binutzen egunero, eta, bueno, boin faten azbegana benetan dauketenien bierra, lanerako bierra, bueno, zoze sortzeko konkretuki gureana. Zeintzuk dira, ezakit baldin badiren, baina zure baldintzak sortzeko. Demagun, egon barzara toki batean baldintza batzuekin, eta hor sortu edo sortzen da, eta gero hartzen du bere, ezakit, bide propioa. Ja. Egiz esan ez dutin sekula olako residentzia artistiko bat izango esan, ez? Ez dutin sekula olakorik. Da, guztuko jaten probetia. Bestela nire mekanismoa hori igual ideiak etorte jatzu, ideia txikinak eta aparketan dituzu hor, izultzazu hautza hartzen, pilatu itzen dituzu ideia ezberdinak, eta gero ia fatezara, honekin eta honekin zerri nahike. Hau interes eta jat, hau ez, eta orduen, igual basurara ez doia, baina geratzen da horra aparkauta. Eta ez, gauzatxua pilotxuak itzen, eta gero pilotxo hortatik formia muten. Ja, puzle bat bezala. Bai, hori da. Ados. Eta badago beste tresna bat, nahiko zenukena jo, ez zarela oraindik atrebitu, edo zan denbora batik, edo batik baino. Jo, inagoen indala, enkarra nutzen lutier batei, Luberriaga lutier, enkarra nutzen txelo bat horizontala, boso katakua. Horren, claro, guk akordea joterakuen ez dauku susteina. Ja. Eta esaten, beti guztu izan gitarria eta holan, hori sustein hori, baina ezin jotin txeluakin. Eta zelan, enkargau nutzen, tein susten, baina, karo, ez dut eta denporarik ikesteko ondo, eta gero, paseta jaten nik ustea sartze zenien horron beste profundizetan, nire nintzen pasau jate, horron beste profundizetan txeluan nire kasuen, gerazte zenien zozeaz zerotik frustrau itxesa agur, eta ez dut konstantzarik. Perfekzionista izatea. Bueno, perfekzionista baino gehiago, gurosu dana, ja. Osea, konstiente zara txelua dominetako zenbat lan injozun, eta horrek, nire kasuen berri ezetete, lagundin biherrien, ni frustro ditzenaz. Ez dutzat eskaintzen denporia. Ez que ja alde asko dituzu momentuz kudeatzeko, igual. Bueno, ez da bierra asko, osea, egunero ordu erdi batin ja, hango nintzen hartzen, baina ez dutzat eskaintzen. Bueno, utziko diogu bere tokia. Aia urte batzuk barru ikusiko zaitugu
Eta nola eusten da horizontala? Gitarra moduen. Gitarra bat bezala. Bai, eta hau ja hori puiakin joteko. Dauko bajuan antz gehiago gitarriana baino, Osea, baita tamainoen eta baita soken distantzietan eta holan. Baina bai holan horizontalien, eta pua batekin, pum. Elegante. Guapo da, Oso guapo da. Bueno, a ver, etorkizun baten. Etorkizun baten. Bai. Bueno, pues momentu hemen geratuko gara, gustora, iaia jandugu, baina bueno, mira. Oain itzalean hori bai, gozatzen da, pixka temperatura. Bai. Beraz, eskerrik asko baina. Bai, zuei. Gurekin egoteagatik, zure etxeko bateak zabaltzagatik. Hori da. Eta ikusiko zaitugu hortza gainen. Hori da, eskerrik asko.